Pintxoa. Iepala. Bi txasoko gizo oso tradizionalak dire. Bai. Txipiroia tintan, pixkate pelduko dugu. Vale, dipisten jugu. Bakaiuzko kokotxak. Pilpilean, egin ditugu, eta gero pixkat moztu egin ditugu txipiroia, baita egiten dugu handian. Eta gero pusketa txikitan. Pusketa txikitan pintxoan sartzeko. Vamos. Eta hauek, zerbitzen ditugu briotx baten barruan. Vale, eta ze briotxa horrela xe, edo hau, mantekia pixkat jarriko dugu sartaian. Vale. Eta alde guztitatik kolore pixkat emango dugu. Nere kontu hori, vale? Gero, limoizko maionesa bat daka. Bai. Salsa. Nola egin limoizko maionesa hori? Hartzen dugu lima eta limoia zukua. Bai. Eta maionesa normal batekin nazten dugu. Vale. Bueno, kolatzen dugu, ez egoteko pipitarek eta zerrez. Gero, salsa siratxa, dela salsa pixka pikantea. Tailandiako saltsa bat, pikantea agridulze, pixka denetik. Vale. Eta ematen dio beste bi puntxo. Eta hau... Zan dezu limasko... Limasko kabiarra etxean egiten duguna. Earra. Egiten dugu limakin pure bat, gero esferifikazioen produktuekin erabiltzen dugu. Hau iriki ingoet? Ez, itxita. Itxita. Hori, vale. Alde bako etxatik... Bi pintxo ingo deu nahiko, ez bi da? Bi pintxo nahiko. Vale, oso. Eta gero, hemen, dakaguna, baita pintxoi bilatzen ditugu tekstura desberdinak. Hau da, pintxoaren parte krujientea. Arroza da, suflatua. Egiten vale. Dugu... Etxean arroza egosi, 40 minutu edo horrela, pasatu arroza, gero eskurritzen dugu, eta deshidratadora batean, 24 ordu sartzen dugu, termomisatik pasatzen dugu, hautsu bat egiten dugu, eta frijitu egiten dugu, orduan, palomita lan antzatzen da, no? Hori, jendiak ere behi, hola, gelditzea, baina adibidez, trostoia nola dia, txerria salak, azalak, baita, arroz inflau horiek esaltzen dian, hori beti da, egosita, lehortuta, eta gero frijituta. Bai. Eta hau da, filamento de Chile, ebra batzuk, pizka pikatzen dute, pizka pikatzen dute, zati hau doa... Ez gehiagi, ez da? Ez gehiagi. Zati hau doa, hau esango duzu agian zer den jaboia edo zerbait. Ba, esango du hori, ze, nola iten nahi bueno, ez hori, zer dek hori zehazkia? Hau da, pintxoa beltza deitzen da. Beltza bai. Da nire emaztearen aita. Bai. Eta da nahiko gindila. Hau da, gindilazko aize bat. Hale, bera vale. Da, San Juan, San Juan goa, han, ba hori, berari kokotxak asko egitea gustatzen zaio, niri txipiroiak asko gustatzen zaizke egitea. Eta beti dakagu oso pikea handia, zati nik naiz errealakoa, bera da atletikoa. Ni traineretan ni naiz ondarribikoa, bera da San Juaneko. Orduan beti gaude nola pikatzen gindila, berari ez zaio gustatzen niri deitza yerno, esaten dit kuñau. Orduan ba, beti dakagu pike hori, orduan vale, pintxoa, vale. Ba, hori, lehendabiziko pintxoa jaten duzuna, aize hau da. Eta orduan ahoa, pikante jartzen zaizu, zati kaienarena da, vale. Pikatzen du. Orduan da, nola un pokito gindia. Eta orduan, zuri zerbait jaten duzunean, eta asko pikatzen dizunean, segiten duzu, ba, aurkitzen duzu nurrengoa jan, ez? Kentzeko pikore hori. Vale, ba, orduan, azten duzu briotxa eta zapore guztiak sartzen dituzu. Una, gero lehen osan dizut pintxoa, oso familiarra dela, hau da pintxoaren soportea. Ahí va la leche. Y buruei mate iok, eh? Hemen, ni txikitan, nire lenguzin baten aitonarekin txipiroiak hartzea joten nintzen Hondarribin. Asko gustatzen zitzen. Vale. Duran, tarro bat bakoitzaren barruan, potera badaka. Oi, koaina, koaina. Bai, potera. Hemen poterak, bat txipiroiekin hori nik nire etxean nekan. Eta orduan format, soportea montatzeko, bai. Nire aurrekin montatu genuen guztia. Orduan, lehen da biztik egiten duguna da, limoizko maionesa jartzen dugu, gibero pintxoa esmugitzeko. Bikain. Vale? Orduan, hau da. Hau listo, eh? Lau aldetatik eman ziot. Horrei, ja, jartzen dugu hemen. Eta montatu egingo dugu. Betu, Alde guztitatik eman ziot. Hori, akelitu zaizu, vamos, primeran. Bikain. Orduan, betetzen dugu. Lehen da bizi, irekitzen dugu, maionesa pixka jartzen diogu bietan. Gero, kokotxa. Ziona, beti gaina jendia lehatzen kokotxa baino, bakailuan ere berez, gelatina, segalo. Gero txipiro, ja. Txipiro, ja. Oh, ez que horrek sindikale. Ez que hau ez zide. Eharra egiten nahi gaitukena gaurguan. Ondo, ondo beteta. Gero, oi, txipiro ja arrozak injaten da, oi, arroza, baino krujientea. Eta hau ze txapelketa irabazi zian pintxonek? Hau, Euskal Herriko pintxo txapelketa 2019an izan zen. Vale, vale, o sea, Euskal Herriko txapelduna. Txapelduna. Ah, oideko, maionesa puntxuak, gero puntu pikante gozori siratxarekin. Ai, gero refreskatzeko limasko kabiarra.
Ai, ama, ai, ama. Platertxo bat bihardeko hori jartzeko gainean? Ez, hau duan. Ah, gila. Eta orain... Ni peitzen egin duen, nondago platera, guain non jarri behar diau. Oie, burua segatena. Ai, bala, letxe. Ai, bala, amari. Ez que hori hartia, hori hartia, de aquí. Jartzen dugu... Eta gainean, ebrasko filamento bat, zati hori kolorea, txuriarekin gorria, ba, puntxo bat ematen. Hori, ze esmate, beltza bere ekipuan koloria, no? Urdina garri berri honi. Urdina, urdina bat urdina egin beharko dut.